2 urte nituen Egileuze ikastetxean nire ibilbidea hasi nuenean. Garai hartako oroitzapen gutxi ditudan arren, seguru eta babestua sentitzen nintzen. Goizero korrika sartzen nintzen eta irakaslea bersarkartzen nuen. Nire familiak konfiantza osoz uzten ninduen hemen. Guraso eta irakasleen arteko harremana oso hurbila zelako. Gaur egun ikastetxeko txoko horiek bisitatzea gustoko dut. Haurrak lasaitasunez jolasten ikusten ditut, espazio zaindu eta goxoetan. Folkeskole proiektuan murgilduta daude, haurraren interesak errespetatuz, autonomia garatuz eta norberaren izaera eta nortasuna piztuz. Haurrak beren interesen arabera ikasten dute, eta pauso bakoitzean irakaslea bidelagun dute begirada goxo bat eskainiz. Ikastetxeko zelaian ikustean, une batez berriro ere aurra izan nahiko nuke. Putzuetan, lokatz eta lur artean aske sentitzeko. Naturarekiko duran harreman on hau garai hartan ikasitakoarekin erlazionatzen dut. Lehen hezkuntzan ilusioz hasten nituen egunak. Pauso bakoitzean irakaslea bidelagun nuela autonomia garatu eta nire erabakiak hartzen ikasi nuen. Zailtasunen aurrean norbait alboan izateak segurtasuna ematen zidan. Lagunekin partekatutako momentuak ere oso bereziak izan ziren. Proiektuetan elkarrekin aritzeak ikasteko eta elkar ezagutzeko aukera paregabea eman zidan, baita denak ezberdinak garela egiaztatzeko ere. Gaur egun elkartekan adin ezberdinetako haurrak elkarrekin ikasten dute, 2 irakaslek gidatuta. Orain badakit zein baliotsua eta berazgarria den denen iritziak entzun eta errespetatzea. Nire irakurzaletasuna hemen jaio zen. Irakurtzen ikastetik liburuez gozatzera iritsi nintzen, mundua hobeto ezagutzeko aukerak zabalduz. Konfiantzaz hazten lagundu ninduten pertsonez inguratuta egon nintzen, behar nuenean eskua luzatu eta hitz goxoekin lagundu zidatenak. Eta horrela, 2. hezkuntzara iritsi nintzen, oraingoan lagunen eskutik. Aldaketa eta zalantza handiz beteriko etapara. Ezagutza bide honetan beharrak izan ditut maiz, eta alderdi emozional honetan oso zaindua sentitu naiz. Tutoretzek eta bakarka hitz egiteko tarteek barrena hustu eta aurrera egiteko balio izan zaizkit. Izan ere, batzuetan hori besterik ez dugu behar, norbaitek entzun eta ulertzea. Lan egiteko orduan, irakasgai ezberdinak nahasten dituzten proiektuak egiten ditugu, eta honekin ikasten ditudan gauzek zentzua hartzen dute, egunerokoarekin lotzen ditudalako, eta etorriko den horretarako prestatzen naizelako. Proiektuen bitartez, errenteria hobeto ezagutzeko aukera izan dut. Kalera atera, aztertu, parte hartu eta konturatu naiz komunitate bizi baten parte garela. Hemen, hainbeste urte egon ondoren, atzera begiratu eta ikastetxe honek eman didan guztiaz ohartzen naiz. Lagunak, esperientziak, balioak, konfiantza, denok elkar ezagutu eta elkar zaintzen dugun leku batean hasi naiz. Eta horri esker egunero sentitu naiz hemen etxean bezala.